Gaur irailak 27, gure matx batuketa, 2023ko matx batuketaren amaieran gaude. Normalean izango litzateke hasierako data, baina bai aurten aurreratu dela, zergatik uda beroagoa eduki dugulako batipat abuztuaren amaieran, eta gero iraila hasierako euriteak nola edo hala ekidin ditugu, ekidin baino gehiago sufritu, baina vendimia egitea lortu dugu, lantalde oso jator batekin, eta gaur azken eguna oso pozik gaude. Behin matxa bodegara ailegatzen denean, kutxatan ailegatzen da, traktoreak ekartzen ditu, remolke batean, eta horrek kutxak deskargatu, pixatu egiten dira, eta prozesua hasten da. Tolba batean ustutzen dira matx mordoak, eta aletu egiten da. Aleak bakarrik erabiltzen ditugu prentsatzeko eta mostoa ateratzeko. Zuriaren kasuan, matxale horiek prentsara doaz zuzenean eta mostoa ateratzen dugu, eta hortik abiatuko da fermentazioa. Eta beltzaren kasuan, ale horiek tankean sartuko ditugu, kupelean sartuko ditugu, eta fermentazioa matx guztiarekin gertatuko da. Horregatik hartuko du kolore baltza edo gorria. Behin fermentazioa amaitutakoan, esan daiteke ardoa, txakolina eginda dagoela, baina bai behar dela denbora, lasaitasun, reposo moduko bat, borobiltzeko edo ardo hori ontzen joateko. Egia da, behin urtarriletik aurrera hasten garela botilleratzen, baina botilleratu aurretik ere erabaki behar dugu deposituen nahasketa. Deposito bakoitza izaten da partzela bat, partzela bat. Hondarrabi zuria eta hondarrabi beltza dira erabiltzen ditugun matxak, baina baldin eta segun zein lurretan, sorotan dagoen landatuta, ezaugarri ezberdina dauzkate. Orduan, txakolin ezberdinak egiten ditugunez, guk erabakitzen dugu zein deposito, zein kupez, zeinekin nahaztu, eta bar. Badira beste partzela batzuk ere, fermentazioa amaitu ondoren, hasten gara dastaketak egiten, badakigulako txakolina, ardoa, dela edateko eta disfrutatzeko, gozatzeko.